Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduren bozera maila Eusko Legebiltzarrean, egunon. Egunon, eta urte horrian. Berdin? Ba, zer moduz galetzen didazu, ba, esango nizuke alor pertsonalean ongi, ongi, zorionez gure inguruan ez degulako COVID-aren eraginik jasan, eta, bueno, ba, horrek poza hundia ematen du, ezta? Kontuan izan da, hainbat eta hainbat herritarrek zenbat sufritu duten, batetik gaixotasuna pairatu dutelako, eta beste batzuk gainera maite dituzten pertsonak galdu dituztelako, eta nahi bezala ezin izan dituztelako agurtu, eta ni beti saiatzen naiz besteen tokian jartzen, eta horrek ze sufrimentu eragiten duen, eta gurean zorionez ez dugu alakorik izan, egia da Gabonak nahiko era berezian pasa ditugula, gurasoak ez dira gurekin egon, eta bueno, hartu ditugu egokiak iruditzen zitzaizkigun neurriak, baina bestela ba, esan behar dut, ba, zorte haundiko naizela esan behar dudala, ezta? Eta oro har bestela nago arduratuta, eta oso bat egiten du jarrera honek politikoki daukadan jarrerarekin nago oso arduratuta, baina era berean nago pozik nire burua indarrez ikusten dudalako, ba, herritarrak babesteko neurriak eta herri honek aurrera egin dezan neurriak badauzkalako Euskal Herria Bilduk orain arte erakutsi duen bezala. Joerak okerrera egin duela adiraziarren labiren batzorde teknikoak ez du azkenean COVID-ari aurre egiteko neurri berririk proposatu bere esanetan datueke ez dutelako aparteko alarmarik sortzen gaur gaurkoz. Ados zaudete Euskal Herria Bildun diagnosi horrekin? Begira, nik labiak erabaki hori zergatik hartu duen ez dakit. Neri gertatzen zaidana da labiaren erabakiak eta gobernu honek hartzen dituen beste erabakiak zuk bezalaxe edo agian zuk baino beranduxeago komunikabideen bitartez jasotzen ditu dela. Eta batzutan, ondoren, jasotzen dudala dekretu bat WhatsAppez edo dena delakoa. Baina ez dakit zehatz mehatz zergatik hartu dituzten erabaki horiek. Nik bai erreparatzen diet datuei. Eta datuak ikusita iruditzen zait oso datu arduragarriak ditugula. Eta bigarren olatu honetan ez garela gai izan birusari aurre hartzeko. Eta daukagun inzidentzia meratua oso oso arduragarria dela. Eta gobernu honek, bueno, hartu ditu erabaki batzuk, ez dakidanak zergatik hartu ditun, eta 500ean jarri du inzidentzia meratuaren maila alarma gehiago pizteko, eta ez dakit nundik eta nora atera duan, eta zergatik sinistu dugun hori dela, ez dakit beldurtu behar gaituen edo ardura postutan jarri behar gaituen zifra, ez da? Iruditzen zaidana da oso datu arduragarriak ditugula, estatu bat bagina munduko lekurik okerrenetan egongo ginetekeela, bai, izandako kutsadura kopurutan eta bai eriotza kopurutan, eta horrek hausnarketa bat ekarri behar digula. Eta hausnarketa da zer gehiago egin dezakegu egoera hau iraultzeko. Zer da ongi egin dezuguna egoera hau ezin iraulia ahal izateko. Zergatik ez dugu lortu bigarren olatu honetan, oraindik egoera iraultzea. Eta nik uste galdera joi erantzun behar zaiela, baina ez dauzkat datuak galdera hoiei erantzuteko. Nire jaurlaritzak ematen ez didazkidalako. Orduan pentsatzen dudana da, komunitate zientifikoak zer dioen estuki kasu egin behar dugula. Ez duzu zuzeneko harremanik jaurlaritzarekin, zuzeneko interlokuziorik? Guk ez daukagu zuzeneko interlokuziorik jaurlaritzarekin. Nik Urkullu lehendakariarekin egon nintzenean, berak badakizu nolabaiteko alderdi erronda bat egin zuen, eta esan nion niretzako decepzionantea zela, ondoren ere publikoki esan nuen gauza bera esan nion berari ere, decepzionantea zela ez inolako harremanik edukitzea, ez informazio zuzena izatea. Izan ere, gu ere herri hautetsiak gara. Eta herri hautetsiak garen tamainan, herriak interpelatu egiten gaitu. Eta sarri askoan ez daukagu erantzunik herritarrei emateko. Eta iruditzen zait, gobernu normal batek informazio hori eman egin beharko lukeela. Agian eginateke ados egongo erabaki bat hartzerako unean hartutako ereduarekin edo hartutako irizpideekin, baina informazio osoa falta zaigu. Eta nik ez dakit atzo labiak zergatik hartu ez dituen neurriak, eta beste kasu batzuetan hartu dituenean ere ez dakit zergatik izan den, ezta. Beraz, informazioa falta zaigu eta iruditzen zait era honetako pandemia bati aurre egiteko gardentasuna oso garrantzitsua dela eta gobernu honi etengabe falta izan zaiona, besteak beste, dela datuak garden eta argi ematea. Ez Euskal Herria Bilduri, ez oposizioari, herritarrei datuak argi ematea. Ze gero kalera irten zara eta herritarrek galdera egiten diote bere buruari gai ezberdinen inguruan. Beraz, uste dut oso garrantzitsua dela, oso gardena izatea kontu honetan. Egoeraren inguruko
datu ez bezala, txertaketa kanpainaren inguruan ere valorazio bera egiten duzue? A ber, txertaketaren inguruan ere, ba, begira, nik atzo ministerioaren datuak ezagutu nituen alde batetik, eta ministerioak emandako datu horiek ez datoz bat Jaurlaritzak ematen dituenarekin, ez da? Bueno, ba, hor norbaitek edo datuak ez ditu ondo bolkatu, edo ez dira ondo jaso, baina hor badago bat ez datorren zerbait. Ongi dakizun bezala, gobernuak esaten du, Espainiako gobernuak esaten du, 31.000 dositik gora bidali dituera Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara, eta 400 baino gutxi izan direla jarritakoak, eta Jaurlaritzak dio 8.000-tik 6.000 jarri dituela. Baina galderak sortzen zaizkit. 16.000 baldin baziran astero bidali beharreko dosiak zerrati dira 8.000 eta ez dira 16.000. Zergatik ari gera 8.000 eta 6.000 buruz iruditzen. Ba, hemen ere iruditzen zait, garden esango balitz, aizue, hauek jaso ditugu, egun honetan jaso genitun, hauek jarriko ditugu, besteak bigarren dosirako gorde ditugu, izan daiteke aukera bat, orain zalantza ere badago agian jende gehiago babestu behar hotelitzatekeen dosi bakarrarekin, naiz eta dosi bakarra jartzeak 180-aren edo 180-tik gorako babesa ematen duen, ezta? Irizpideak zeintzuk dira jakingo bagenitu, erantzunak emateko gai izango ginateke gu ere, baino ez ditugu ezagutzen. Nik teletipo bat irakurri nun hau jakiteko. Ta iruditzen zait, ez dala bidezkoa gobernu bat hain gotortuta egotea, naiz eta majoria absolutoa izan, hain gotortua egotea eta hain besteko aginteke dizaritzea. Aurrekontuak aurrera ateratzea izango du Eusko Jaurlaritzak egunkizun nagusietakoa 2021 garren urtea hastearekin batera, kontuak aurkeztuta, zein balorazio egiten du Euskal Herria Bilduk? Zein balorazio egiten dugun, batetik oso berandu da bilera. Hain zuzen ere, kontuak abenduaren 31-erako aurkeztuta egon behar dutelako. Hauteskundeak irailaren 12-an izan ziren, gobernua uztailaren 12-an izan ziren, gobernua irailaren 5-erako osatua zegoen, eta uste dut berandu datozela aurrekontu hauek. Eta aurrekontu hauen inguruan egiten dudan balorazioa da, aurrekontu hauek ez diotela erantzuten salbu espeneko egoera honi. Salbu espeneko egoera bat bizi dugu, eta salbu espeneko egoera honi erantzuteko ez dira nahikoak aurrekontu hauek. Eta datuek erakusten dute, adibidez, hezkuntzan 4 eurotik bat erabiltzea, edo osasungintzan 3-tik bat erabiltzea, aurreko aurrekontuetan bezala ez dirudi, ezoikoa den egoera bati erantzuteko moduko aurrekontuak direnik. Baduzue hitzordua Pedro Azpiazu Osasun sailburuarekin? Badugu hitzordua datorren ostiralean bilduko gera berarekin. Eta negoziaziorako zein puntu nagusi edo zein baldintza jarriko dizkio EH Bilduk? Bueno, EH Bilduk lehenik eta behin jakin nahi du gobernu horrek zer nahi duen. Hitzetik hortzera auzolana darabilen gobernuak ze esparru antolatzen dituen auzolan hori posible egiteko. Hori da lehenik eta behin Euskal Herria Bilduk jakin nahi duena. Momentu honetan herri hau edo herriaren zati hau ataka batean dago, bidegurutze batean dago, eta bidegurutze horretan jakin behar dugu zein den hartu beharreko bidea. Eta uste dut herri honek orain baino lehenago egoera oso zailetan erakutsi izan duela herri bezala jokatzen, herri bezala neurriak hartzen, herri bezala esango nizuke baita estatu egiturak gauzatzen ere. Eta Jaurlaritza honek erabaki behar du bide hori egin nahi duen bakarrik orain arte egiten ari den bezala, edo bide hori egin nahi duen beste batzurekin batera. Bukaskotan esan izan dugu, bai pandemiaren arazoi aurre egiteko, eta baita pandemiak azeleratutako egoera sozial-ekonomiko eta psikosozialari aurre egiteko, indar komunitarioa oso garrantzitsua dela, eta gainera askoz ere demokratikoagoa dela, askoz ere jende gehiago bere burua identifikatzen duelako hartutako neurri hoiekin. Bide gurutze horretan nik pixka bat ikusten eta hau Everest mendia igo behar bagendu bezala, ez da? Eta gobernuak badirudi Everest mendia igo nahi duela bakarrik, eta gainera xira batekin. Ta iruditzen zait hobe litzatekela taldean igotzea, eta taldean erantzutea dauzkagun arazoi, eta gaineran ba, mendia igotzeko erropa egoki eta lanabes egokiekin egitea bide hau. Zer da Jaurlaritzak nahi duena? Ba, esan egin beharko digu Jaurlaritzak nahi duena. Orain arte erakutsi diguna da, orain arte ikusi duguna da, berak bere agintekerian jarraitu nahi duela. Eta Euskal Herria Bildurekiko erakutsi duena da, momentuz erakutsi duena da, Euskal Herria Bildurekin gobernu honek ez duela ezer nahi.
Aurrerantzean edonola ere uste duzu tarte egon litekeela negoziatzeko? Ba, begira, Euskal Herria Bilduk jarraituko du oraintxe arte bezala proposamenak egiten. Etengabe egin dizkiogu Jaurlaritzari proposamenak. Pandemia hasi zen unetik. Aseratik urgentziako plan bat Jaurlaritzaren eskutan jarri genuen. Jaiki plana Jaurlaritzaren eskutan jarri genuen. Deseskalada planak Jaurlaritzaren esku jarri genituen. Bai orokorrak eta baita aurren deseskalada plan berezi bat ere. Udalekin harremanetan eta koordinazioan egin behar zena. Guk erantzunik ere ez dugu jaso gai hauen inguruan. Eman ez bagenio bezala Jaurlaritzari. Eta nik ulertzen detena da, norbait egematen badizu plan bat, plan horren inguruan, iritzi bat ere eman dezakezula, txarra, ona, nik ere hau jasoan neuken. Iritzi bakar bat ez dugu jaso gai honen inguruan gobernuaren aldetik. Beraz, guk jarraituko dugu proposamenak egiten eta lehentasunak zeintzuk diren markatzen. Eta lehentasunak zeintzuk dira momentu honetan. Ba, egoera dagoen bezala ikusita, uste dugu batetik oso argiak izan behar dugula eta politika publiko indartsuak jarri behar ditugula martxan, erantzuteko herritarrek momentu honetan dituzten kezkei. Eta zeintzuk dira herritarrek momentu honetan dituzten kezkak? Badira osasungintza, bada hezkuntza, bada babesa, zaintzak. Zaintzak erdigunean jartzea ez da esateko modu bat, ikusten ari garelako, bueno, zer gertatzen ari den zaharren egoitzetan, adinekoen egoitzetan, eta gero, dudari gabe, behin eta berriro herritarrak azken inkestetan, eta azken egin zaien galdeketetan esaten dutena, ez da, beldurra daukate zer gertatuko den erteetan dauden langileak, zer nolako etorkizuna izango duten, badaukagu generazio bat, gazte generazio bat, bi krisiren artean bizi izan dena, eta ez daukana gaitasunik bizitza proiektu bat egiteko ere. Eta jende horri ze erantzun eman behar diogu. Daukagu arrakala sozial bat alde batetik, eta gizarte hau, gizarteak kohesioa galtzera eraman dezakeena. Gero eta langile, pobre gehiago dagoelako. Eta ja lanik ez dutenak, eta lanik ez duten pobreak ere gehiago, gero eta gehiago direlako. Badago jende pila bat bizitza proiektu bat egin ez dezakeena. Hoiei da nahi eman behar diegu erantzuna. Hoietxek dira gure lehentasunak. Dudarik gabe honekin batera klima larrialdiak ezartzen dizkigun beharrak eta lehentasunak ahaztu gabe. Hoietxek guztiak dira gure lehentasunak. Horien artean dago zerga politika aldatzea? Hortarako denetarako aldatu behar da zerga politika. Begira, ezinbesteko puntutzat hartzen du EH Bilduk hori? Guk ikusten duguna da, momentu honetan bizi dugun egoera honetan argi eta garbi, dirubilketa gutxiagotu egin dela. Momentu honetan dirubilketaren gutxitze horri zorpetzearekin erantzun zaio. Eta, bueno, zorpetzea guk beti esan izan dugu egokitzat jotzen genuela, baina zertarako zorpetu, ez da. Zorpetu behar dugu jendea zaintzeko. Jendea zaintzeko eta jendeak bizi duen ataka honetatik irtenbideak emateko. Eta ezin gaitezke gainera ad infinitum zorpetu behar dugu, helburua oso argia balin badugu, ze zorpetzeak eskatzen duena da gero zorra ordaindu alizatea. Ta guri iruditzen zaiguna da, badagoela aberastasuna birbanatzeko era askoz ere justuago bat. Eta hori fiskalidadearen araberakoa dela. Oso margen handia dauzkagu Europako beste herrialde batzuekiko, ez da egun batetik bestera egin beharreko gauza bat, baina nik uste detor hausnarketa sakon bat egin behar dugula, azterketa sakon bat egin behar dugula, eragile ezberdinen artean egin beharreko hausnarketa sakon bat egin behar dugula, eta aldatu egin behar dugula, egun daukagun zerga sistema eta premiaz egin behar dugula. Premiaz egin arren, ez da egun batetik bestera egiten den gauza bat, horregatik guk maigaineratu genuen COVID tasaren proposamena. Une honetan erantzuna behar duten arazoi berehalako erantzuna eman alizateko. Eta beste balde batetik nik behin eta berriro esan izan dut, bizi dugun legealdia eta bizi dugun egoera honetan gainera oso legealdi garrantzitsua dela. Eta oso legealdi garrantzitsua dela legealdi honetan jarri genitzakeelako. Norabide batean edo beste batean zimendu batzuk herri honek datozen 10, 20, 30 urtetan zer izan behar duen erabakitzeko. Horregatik aritu gera inbeste aztertzen eta inbeste lanean Europako funtsekin ere, ezta? Norabide hori markatu dezaketelako. Europako funts horiek jaso alizateko proiektu hautagaiak edo zerrenda hori aurkeztuta zer bota du faltan EH Bilduk?
Zer, barkatu? Zer bota du faltan EH Bildu? Ba, honetan ere batez ere falta bota zen duguna da. Elkarlana. Elkarlana da gardentasuna. Beira, atzo bertan irakurri nuen Jaurlaritzak erabilitako ez dakit nola baiteko trikimailuen artean, ezta? Behin eta berriro esan ostean, ba bueno, agian behar gendula nola baiteko bulego bat estrategikoki herri honek datozen urtetarako ze behar dituen ikusi eta behar hoien araberako proiektuak zeintzuk diren era garden batean erabakitzeko, bereiek esan zuten, bueno, egingo zutela departamentu arteko nolabaiteko batzorde bat hori erabaki alitzateko. Atzo jakin genuen bi aldiz bildu zala. Orduan gezurra beti hankamotz. Hau da, ez dakit, da batzorde kosmetiko bat inolako erabakirik hartu ez dezakena ze. Jaurlaritzak bidalitako zerrenda hori ikus oso sakon aztertzen ari gara. Ez da titularra bakarrik, ongi aztertu behar da, eta ongi ikusi behar da zen norabide hartu dezaketen hor sartzen diren planak. Eta gu, astebetean lantzen ari geran zerrenda hori departamentu arteko batzordeari bi ordu zenbaten badiozu, ba ez du ezertarako balio. Beraz, gezurra beti hankamotz eta lehen esan dizudana, bide hau egin daiteke elkarrekin eta egin daiteke ezoiko egoera honek eskatzen duen tamaina emanaz, edo egin dezake Jaurlaritzak ba gotortuta bere gehiengo absoluto horretan, inork zalantzan jartzen ez dion gehiengo absoluto horretan, baina uste dut ez dituela emaitza onak izango. Ez zaiola ongi aterako. Eta ez zaiola ongi aterako besteak beste iruditzen zaidalako momentua dela ahalik eta eragile eta jente eta alderdi politiko gehienak bat eginik marrazteko zer behar duen herri honek. Lengo batean idatzi ere egin nuen, baina irakurri egin nuen idatzi aurratik Marina Matzukato ekonomistak esaten zuena, ez da? Eta besteak beste berak esaten zuen herritarrak ere bildu beharko liratekela eranetako hausnarketa batetara, ez da? Tira, herritarren ordezkariak behintzat biltzea edo Euskal Herria Bildu bezalako alderdi bat zeina baitean Araba Bizkaia eta Gipuzkoan oposizioko lehenengo indarra eta herritarren ia laurdena edo laurdena baino gehiago ordezkatzen duena etzait iruditzen ez dakit lekuz kanpoko eskaera bat denik inundik inora. Kogobernantza eskatu dio Urkullu lehendakariak Espainiako gobernu presidenteari atzo Izaskun Bilbao europarlamentari jeltzaleak esaten zegun pena dela Euskadirentzat Espainiaren markapean aurkeztu behar izatea, ados zaude horrekin, eragina izango du horrek? Bai, ados nago horrekin, erabat ados nago, behin eta berriro esaten dut estatu bat bagina guk geure erabakiak hartzeko gaitasuna izango genukeela eta pandemiak beste zerbait ere erakutsi izan baldin badu dela estatu izatea oso garrantzitsua dela. Era guzitara esango dizut, nolabaiteko barretxikia sortzen zaidala Eusko Alderdi Jeltzalearen aletik hori entzuten dudanean, hain zuzen ere akordio oso garrantzitsu bat erdietsi bai genuen herri honen zati honetarako behintzat autogobernu ponentzian oinarri eta printzipio batzuk adostu genituenean eta Eusko Alderdi Jeltzaleak oinarri eta printzipio jok gaur-gaurkoz kajoian sartuta dauzka. Irakurri nion elkarrezketa bat Ortuzar jaunari ere, esan ahaz agian hemendik aurrera ba momentua izan daitekela. Momentua bazan eta berak emantzun erantzunean oso argi geratzen zen Euskal Herri Jeltzaleari zeiola batei ere interesatzen gai hori mai gainean edukitzea, hain zuzen ere esan zuela, komono hauteskundeak gertu zeuden eta Euskal Herria Bilduk argi eta garbi esaten du eta egiten du esaten duena eta guk uste dugu herri honek beste estatus bat behar duela Espainiako estatuarekiko beste harreman bat behar dugula, argi eta garbi, eta hori egunero ikusten dugula, bai etorriko diren txertoen kopuruan, bai nola antolatuko dugun txertak, eta bai egin behar dugun neurri murritzaileagoak hartu behar ditugun, bai hainbat eta hainbat gai guztien inguruan, eta orduan ba horregatik sortzen zait bake txikian. Barra txikia ez da, dudari gabe. Urte amaierako albistetako bat izan da batera gune auziko epaiketa errepikatzeko agindu zuela Espainiako Auzitegi Gorenak, erabaki horren atzean arrazoi politikoak daudela salatu duzu, batez ere etorri zan garaian aurrekontuak, Espainiako aurrekontuak onartu ondotik, zenbateraino baldintza dezake Gorenaren ebazpenak EH Bilduren jarduna? Baterez, egingo digu mina,
erabaki duten bezala jokatzen balin badute. Gure kideak joan da etorrian ibili beharko dute beste epaiketa batera. Baina ez gaituzte isilduko. Eta batera aurrera egingo dugu. Eta hori oso argi daukagu Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakume eta gizon guztiak. Arrisku guztiekin aurrera egingo dugu. Eta herri honentzako Euskal Errepublika independente bat sortzeko eta lortzeko bidea egingo dugu. Argi eta garbi. Eta egunero lan egingo dugu hori horrela izan dadin. Hori baita herri honetako herritarrak babesteko daukagun lanabesik egokiena. Eta horixe, ez gaituzte isilduko. Ni ez naiz ona etorri asko gustatzen zitzaidan lanbide batetik eta asko gustatzen zitzaidan telebistatik, ez da, erresignatzera. Eta hemen baldin banago da, besteak beste oso argi daukadalako zein den Euskal Herria Bilduren lana, zeintzuk diren Euskal Herria Bilduren helburuak eta zailtasunak jarriko dizkigute, baina Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakume eta gizonak oso argi daukagu hori. Gu iritsi gara estatu garen ezur muinera. Uste dut Rafa Díezek esan zuela akordio honekin. Ezur muinera iritsi gara. Eta estatu espainiarrak ez du soportatu egoera hau. Eta estatu espainiarra gobernuaz aparte, eta gobernuaz ere hitz egin dezakegu lasai, eta esan dieza izkizuket ze zalantza eta ze duda izan ditzakedan gobernu horren inguruan. Baina estatu hori baino gehiago da. Eta ikusi dugu judikatura, ikusi ditugu militarrak, eta ikusten ditugu egunero komunikabide jakin batzuk, hain zuzen ere, zapustu nahi dutenak inundik inora ematen den edozein urrats. Guk aurrera jarraituko dugu, eta Arnaldotegik esan zuen gauza bat esango dut, eta iruditzen zait garrantzitsua dela. Orain, lehen hilaran gu gaude, baina beste batzuk ere egon daitezke, beraz, herri honik nik apelazio bat egiten diot, herri gizara, ontan ere herri gizara, eta indar komunitario guztia, martxan jarriz aurrera egin dezagun eta inor isildu ez dadin. Aipatu duzu zuk ere eta nabaria izan da, eskuinaren aldetik eta eskuin muturraren aldetik izan den presioa, batez ere aurrekontuen negoziazioen tirabira horretan, behin aurrekontuak onartuta, Espainiako gobernuaren aldetik eta Pedro Sánchezen aldetik, aurreikusten duzu jarrera aldaketa bat? Guk oso zehatz jarraituko dugu egin ditugun akordioak eta oso zehatz jarraituko dugu eta emango diogun gobernu honi konfiantza, gobernu honek erantzuten duen tamainan. Hitzak hitzak dira eta ekintzak dira. Eta guk ekintzak dira baloratzen ditugunak eta ekintzak baloratzen joango gera. Egia dana da, ikusten genuela Espainian, sekulako involuzio arriskua dagoela. Zegoela eta dagoela, oraindik ere badagoelako. Eta azken inkestek ere hori xera ikusten dute, nahiko era garbiene. Dana okerrago doanean, dana okerrago doa. Eta gainera, agian entzuten ari zaidan jende kopuru bat, izango da jende oso gaztea, ez duena frankismoa ezagutu, eta nik ere frankismoaren azken zertzeladak edo azken urratsak ezagutu ditut. Eta, baina hori oso gogorra da. Diktadura oso gogorra da, fascismoa oso gogorra da. Eta fascismoari aurre egin behar zaio egunero, egunero, egunero. Eta hain zuzen ere, involuzio horri nola baiteko muga jartzeko urrats garrantzitsua da Euskal Herria Bilduk Madrilen egin duena. Madrilera begira Euskal Herria Jeltzaleak leporatu zizuen nola baite euren estrategiaren atzetik joatea, beraiek hasitako bidea neurri baten errepikatzea edo kopiatzea. Eusko Alderdi Jeltzalearekin elkarlana posible ikusten duzu Madrilen? Posible behar luke izan. Nik uste dut adibidez Europako funtsak defendatzerakoan herri gisara aritu beharko genukeela herri honek dituen beharrak defendatzen Madrilen. Ez Eusko Alderdi Jeltzalea eta Eusko Jaurlaritza beraien aldetik herri bezala egiten balin badugu, uste dut askoz ere indar gehiago izango dugula. Igre diote Eusko Alderdi Jeltzaleari ez duela soportatu Euskal Herria Bilduk izan duen paper garrantzitsu hori eta paper eraginkor hori, ez da, guk horretan jarraituko dugu lanean xestratan balio bat ere balio duten xestratan katramilatu gabe. Guk horretan jarraituko dugu lanean. Guk hiru helburu nagusi ditugu Madrilen, bata da eskubide sozial eta eskubide sozialak garatzea eta bai espainiar herritarrentzat eta bai orain daukagun estatus honetan guri dagokigun tamainan eskubide sozial horiek geure ganatzea.
lurraldetasunaren inguruan eta erabakitzeko eskubidearen inguruan urratsak ematea. Eta hori da, hain zuzen ere, mai gainera etorriko da hurrengo gai nagusia, eta bakegintzan urratsak ematea. Eta bakegintzan urratsak ematea Madrilen esan nahi du, presoak Euskal Herrira ekartzea, beraien momentu honetan dituzten graduak aldatzea, eta irtenbide integral bat emateko lanean astea. 10 urte izango dira Aieteko konferentzia egin zanetik, eta gogoratzen baldin badituzu Aieten nartu ziren puntuetatik bakar bat da onartu, martxan jarri dana, ezta? Beste gainantzeko guztiak oraindik ere martxan jarri gabe daude, eta uste dut garaia dela, eta munduko edozein gatazkari begiratuta eta ongi aztertuta hartu diren neurriak nik esaten dudan bidetik doazela. Beraz, premiazkoa da eta azkar egitekoa da augustia. Horri helduta eta gaur egungo testu inguruan somatzen duzu horretarako borondaterik, atzo entzuten genien foro sozialeko kidei sanez ba presoen auzia konpontzeko beharrezkoa izango litzateke la erakunde publikoek bultzatutako bergizarteratze plana. Ikusten duzu horrelako horretarako borondaterik? Bueno, guk ikusi deguna da mugimendu batzuk eman direla, ezta? Eta mugimendu horiek ba foro sozialak atzo esaten zuen moduan baloratuko ditut nik ere, ez da gauza bera. Puerto de Santa Maria egotea edo Sorian egotea. Baina guk eskatzen deguna da Euskal presoak Euskal Herrian egotea lehenik eta behin. Eta gero eskatzen deguna da neurri integralak aztertzen eta ausnartzen astea presoak etxean egon daitezen. Gauzak ondo Katalunian otsailean egingo dituzte hauteskundeak, urrengo asteetan horrek markatuko du neurri handi batean estatuko agenda politikoa. Euskal Herrian zein eragin izango du hauteskunde kanpaina horrek? Hauteskunde kanpainak, bueno, hauteskunde kanpainak beti izaten dira badakizu, ba gora beratsuak eta pixka bat mezuak muturtu egiten dira eta hobe izaten da herritarrak zer esaten duten ikustea. Nik uste dut Kataluniako herriak hitz egin duela orain baino lehenago eta Kataluniako herriak oso argi esan duela bere buruaz gobernatzeko nahia duela, erabaki egin nahi duela bere burua gobernatzearen inguruan. Kataluniak badauzka beste arazo oso larri batzuk, preso politikoak Katalunian ere. Preso politikoak gainera parlamentu batean iruditzen zaidelako gauza batzuk oso grabeak gertatu direla Espainiako estatuan, parlamentu batean herritarren hitza bideratzeagatik kartzelan dago Carme Forcadell, herritarren hitza errespetatzeagatik preso daude beste zenbait politikari kataluniar eta beste eragile zibil batzuk ere, eta uste dut badagoela hor zer askatu eta zer aurrera urrats eman, eta herritarrek esango dutela beste behin ere Kataluniak herri bat izan nahi duela eta bideak jarri beharko dira, hori horrela izan dadin Europan gertatzen den bezala, Europako gertuko herrialdeetan gertatzen den bezala. Ez da drama bat, askoz ere demokratikoagoa da eta egunde bateratzen da urrengo egunean eguzkia. Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduren bozeramailea Eusko Legebiltzarrean, eskerrik asko gaurko izan Euskadi Irratiko Faktorian izateagatik. Mila esker zuei, benetan.